Emandako datuen arabera, intzidentzia gehienak errepideetan izan dira, ur putzuengatik eta luiziengatik. Egoerako bera egin duela ere dagoeneko. Gaur negubeteko eguraldia izango dugu eta arratsaldean elurraren maila 608 metro inguruan egon liteke. Egunaren amaieran 400 metrora jaitsi daiteke ere. Kaixo guztioi eguerdion eta ongetorriak gurean gaur magazinera. Urtarrileak 17 ditu eta asteartea da. Azken orduetan hobera egin du Bizkaia eta Gipuzkoako ibaien egoerak, esan dugun bezala, baina Nafarroako iparraldea alerta egoeran dago, elurragatik eta haizeagatik ere. Sandra Urra, konta eguzu. Bai, elurra Nafarroara iritsi da hemen auritzen 20 zentimetroko geruza ederra daukagu, momentuz elurrak larre guztiak estali ditu zuriz. AMTek bihar eta gaur bitartean Nafarroako Pirinioetan ezarri du alerta laranja izan ere haize bolada indartsuak egonen dira eta elur pilaketak egon daitezkelako, baina horrekin batera ere adi egon zeren eta Arga eta Ebroko ibaietan uholdeak egoteko arriskuak egonen dira. Ebroko Konfederazio Hidrografikoak momentuz alerta horia ezarri egin du. Eta Arabako hainbat txoko ere elurtuta esnatu dira gaur, arratsaldean elurraren maila 608 metro inguruan egon liteke, eta egunaren amaieran esan dugun bezala 400 metrora jaitsi daiteke ere. Eta eguneko beste lerroburu batzuk Osakidetzarekin lotuta medikuen jardun esklusiboa ez dutela aztergai dio Gotzone Sagardui osasun sailburuak. Gogoratu du, osasun langilek arlo publikoan eta pribatuan batera jarduteko irizpideak Osakidetzan araututa daudela, osasun sisteman dauden murrizketei buruzko albisteak halaber baztertu egin behar direla esan du. Euskal Autonomia Erkidegoko pertsonako osasun gastu handiena duen komunitatea dela adierazi du eta profesional faltarekin lotutako arazoak ez direla inbertsio faltaren ondorio. Bizkaiko metalgintzak bestalde akordiorik gabe jarraitzen du atzo bildu ziren lehen aldiz sindikatuak eta patronala, baina berrikuntza batekin Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritzarekin Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek eskatu bezala. Lehen hartu emana izan da aurrera pausorik gabekoa eta datorren astelenean bilduko dira berriro ere. Eusko Jaurlaritza bitartekaria izan da lehendabiziko aldiz eseri dira FEDEM eta sindikatuak Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmena negoziatzeko. Lehen hartu emanean ez da aparteko aurrea pausurik egon. Hori bai, Jaurlaritzak egindako proposamena bi aldek onartu dute. Hau da, hilaren 23an berriro batzartzea. Berri handirik ez, gaurko bileraren inguruan,
23ko bilerara alde guztiak baieztatu dugu gure asistentzia, eta zentzu horretan behintzat bide bat irekita dago mai batean jesartzeko. Elena Pérez Barredo laneko sailburuordeak sindikatuen eta patronalaren proposamenak entzun zituen. Izan ere, alde bakoitzak bere eskaerak jarri zituen mahai gainean. Non alde bakoitza bere proposamenak jarri dituen mahai gainean. Abenduaren 21 azkenekoz bildu zen Bizkaiko metalgintzako negoziazio mahai ofiziala eta adostasunik gabe bukatu zen. Hala lan gatazkan konponbidea bilatzeko asmoz, Jaurlaritzaren bitartekaritza eskatu zuten Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek eta patronalak onartu zuen. ELA sindikatua ere bertan izan da, naiz eta bere ustez, bilerak negoziazio mahai ofizialean egin behar diren. Horrez gain, ELAren iritziz, hitzarmen duina lortzeko modurik onena mobilizazioak dira. Bide egokiena, greba egun gehiago konbokatzea eta mobilizazio gehiago aurrera eramatea. Edo nolare sindikatuek espero dute patronalak nora bidez aldatzea. Nolabai patronalak bere jarrera aldatzea, bere tinkotasuna eta bere itxiera aldatzeko, negoziazioari bidea zabaltzeko nolabait eta korapiloa askatzeko, ezta? Urtebete baino gehiago luzatuta, 56.000 langileri eragiten dien ituna berritzeko negoziazioa. Ordutik, 20 bilera baino gehiago genituzte FEMek eta sindikatuek. 2022an gainera, beharginek 11 grebagun egin zituzten. Eta mobilizazio horietan parte hartu zuten hainbat langile deklaratzera deitu dituzte egunotan. Norabide aldaketa egon da Bizkaiko metalgintzako langatazkan, baina akordiorik lortzen ez badute mobilizazioekin jarraituko dutela argi dute sindikatuek. Bihartik aurrera eta igandera bitartean, Madrilen egingo den nazioarteko Fitur turismo azokaren berri emango dugu jarraian. Nafarroak beste urte batez hain zuzen izango duelako bertan estanda baita ere. Estandara Urra, konta eguzu. Aste honetan Nafarroan lurra bada protagonista nagusia, baina horrekin batera ere Nafarroan Madrilen egongo da. Izan ere, Fitur feria ospatuko da aste osoan zehar, eta Maria Txibite lehendakaria bihar gerturatuko da bertara, 11 telebista gertutik jarraituko duen ekimena. Bertan, Nafarroak turismo jasangarria defendatuko du. Eta ardogintzan Eusko Jaurlaritzak errekurtsoa jarri du Errioxako Kontseiluaren betoaren aurka. Arabako mahastiak zigilu berriak behineko baimena jaso zuen urtea amaitu baino lehen, baina uzta jaso ondoren izan zen hori. Beraz, aurtengo uzta Errioxako zigiluarekin merkaturatu behar izan dute. Hala ere, behin betiko baimenaren zain daude orain eta bilera ospatu behar dute kontseilua osatzeko. Bitartean Errioxako Kontseiluak esklusibotasuna exigitu zuen eta horrekin batera eskatu du urte bat egotea merkaturatu gabe zigilu batetik bestera aldatzeko. Urriaren 18an EAEko aldizkari ofizialak jaso zuen Arabako mahastiak zigiluaren behin-behineko baimena. Estatuan merkaturatzeko ahalmena ematen die Ardoa Zormarka berriaren barruan zabaldu nahi duten upategiei. Hala ere, mahats bilketa amaituta zegoenez, 2023ko uzta izango da izendapen berriarekin merkaturatutako den lehena. Baina hori egia izateko estatutuak onartu behar dituzte. Horretarako Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abra elkartu behar dira eta Zormarka berriaren araudia onartu behar dute. Hasieran urriaren azkeneko asterako aurre ikusita zegoen bilera. Hala baina oraindik ez dira bildu, beraz ez da aurrera pausorik eman. Ingurumaria honetan aipatzekoa da Errioxako Kontseiluaren desadostasuna. Adierazi duenez, upategien eta mahastien esklusibotasuna exigituko du. Eta ez hori bakarrik, kontseiluak dioenez, urte bat merkaturatu gabe egon behar dira upategiak zigilu batetik bestera aldatzeko. Neurri honek izugarrizko eragina izan dezake upategien erabakian aurrera eramaten bada. Gainera, Espainiako Nekazaritza Ministerioak bermatzen du. Izan ere, Luis Planas ministroa urtarrilaren lehenengo astean beto honen alde agertu zen. Gauza horrela Eusko Jaurlaritzak gora jotzeko errekurtso bat aurkeztu du Nekazaritza Ministerioan Errioxako Kontseiluaren betoaren aurka. Bitzor Oroz Kontseilu ordeak adierazi duenez, ez dago kompetentziari bi zigiluen artean eta biak bizikidetzan bizi daitezke. Zentral eolikoen kontra dauden enbateragilek mendi-martxak eta hitzaldiak antolatu dituzte Urola Baiaran. 101 arrazoi mendietan zentral eolikorik ez eraikitzeko lelopean, asteazken honetan hasiko dute programazioa maiatzaren 4 bitartean.
Mungia eta Bilbo gau ez lotzen dituen Bizkaibuseko ibilbidean erasolarria egin diote autobus gidari bati larunbat gauean. 3 andre gaztek autobusetik atera zuten larunbat gauean gidaria Bilboko Moyua plazan eta ostiko ugari eman zizkioten konortea galarazi arte. Komisiones Obreras sindikatuak salatu du joan den larunbateko erasoa ez dela salbuespen bat eta segurtasun protokoloak eskatuko dituzte. Eta honen berri eman genuen atzokoan ere, ikurrin batetan Nafarroako bandera bat sadarreko armaietatik kenarazi izana ikertuko du Osasunak. Segurtasun indarren arabera, zaleek ez zuten ikur horiek eskegitzeko baimenik. Hain zuzen, joan den larun batean sadarren ikurrina batetan Nafarroako bandera kentzeko agindua eman zioten Osasunako bazkietako bat da Eneko Konpaiz, bide batez ere zuzenbide konstituzionalean doktorea eta irakasle. Eguerdion, Eneko? Eguerdion. Bueno, aipatu dugu, ez da segurtasun indarren arabera, beraiek eman duten argudioa izan dela, zalek ez dutela ikur horiek ezkegitzeko baimenik. Zu bertan izan zinen, nola salduko zenuke gertatutakoa? Luzetik datorren kontua da, ez? Sadarren, ikurrak, bufandak sartzea bereziki hego armaiatik eginez, askotan oztopo eta trabaz beteriko bidea da. Hori ongi dakite aspalditik futbolera doazenek, eta larun batean gertatutakoa beste adibide bat besterik ez da, baina nik argi eta garbi utzi dut. Oraingoan aldatu dela irudiak atera direla eta oihartzuna hartu dutela, baina horrelakoak ikusi ditugu sadarren aspaldian. Bereziki zelaira sartzerako orduan, segurtasun indarrek eta segurtasun guardiek erabakiteko diskrezionalitatez eta inolako lege bermerik gabe egiten dutelako nahi dutena, eta beraien nahimenaren arabera bufanda bat sartu daiteke ala ez, bandera bat sartu daiteke ala ez. Nire kasuan larun batean bertan, segurtasun guardiak esan zidan ezin nintzela pasa Euskal Herriko armarria zuen bandera batekin, dela eskandalo bat ez dagoena nondik hartu, ez? Eta tematu nintzen, eta azkenean poliziarekin eta beraiekin diskutitzen lortu nuen pasatzea. Baina sorpresa izan zen, behin eskegita banderak berriz ere etorri zirela, exigitu zidaten kentzeko, nik uko egin nion, uko egin nion guztiz, esan nian ez nituela kenduko, eta orduan haiek oso modu zabarrean kendu zituzten, ondoren sortu zen guztia, sortu zen ikamika sortuz, ez? Arbitrariotasun osoz, inolako lege oinarririk gabe, nahi zutena eginez. Eta beraien arabera behintzat, klubaren aginduz. Aipatu duzun bezala, ez, behin baino gehiagotan gertatutakoa izan zela larun batekoa, aldaera bakarra grabatuta izan zela atzokoan, arbitraritatea ere aipatu duzu, eta egoera guztioren aurrean ere iragarri du Osasuna taldeak ikerketa abiatuko duela, ez da? Urraketa honen aurrean gertatutakoa argitzeko bentsat. Ez dakite zenolako, zer espero duzuen ikerketaren ondoren? Espero dezagun ez izatea aurpegi zuriketa bat, eta tamalez esan behar da, gaurdaino behintzat egungo direktibak onartu egiten duela edo aktiboki edo pasiboki behintzat historikoki sadarren gertatzen dena gertatzea. Ze direktibarentzat larun batean gertatutakoa ez da ezer berria. Kexak
bereziki Hego Armaietara goazen partetik oso aspaldikoak dira, eta esan zaie, hitz egin da beraiekin, polizia gehiagikeriaz, hitz egiten da beraiekin, bai segurtasun guardiek eta bai poliziak duten erabateko arbitrariotasunaz, esan egin behar da, kentzen dizkizute ikurrak, baina inork ez dizu ematen, ez paper bat, ez agiri ofizial bat, nun asumitzen den, lege baten oinarrian horrelako neurri bat, ez? Eta evidentea dena da, hemen, adierazpen askatasuna guztiz txikiturik geratzen ari dela eta guztiz onartezina dela. Orduan, ongi etorria izan bedin, osasunak iragarri duen barne ikerketa hori, egiari zaur ez da oso zaila izango deskrubritzea nondik atera zen agindua, zeinek eman zuen eta zergatik eman zuen, eta espero dezagun, dagozkion neurriak eta dagozkion zigorrak ezartzea behingoagatik hainbestetan eskubideak zapaldu dituenari. Eta ia baliatzen dugun, bazkideon artean bereziki, larun batean gertatutakoa nolabait indarrak metatzeko eta ekiditeko etorkizunean antzekorik gertatu dadin. Ea dena argitzen den eta berriro ere horrelako irudiak ikusi eta bizi behar ez ditugunenek. Eskerrik asko gurean izategatik. Mila eskertu di. Eta gaiz aldatuta, zorionekuak adierazpena aurkeztu berri dute Nafarroan, hizkuntzari dinamika berri bat ezartzeko asmotan. Dagokion tratamendua emateko. Hori horrela, historikoa izatea nahi duten manifestazioa deitu dute ekainaren 10erako Iruñean bertan. Sandra Urra. Bai, eta honekin batera Euskararen aldeko herri ekimen aurkeztu berri egin dute asteburu honetan Iruñean, zorionekuak izendapenean Euskararen aldeko ilusioa eta harrotasun olatu izugarria zabaldu nahi dute mobilizazio historiko batera ekainaren 10ean. Euskara historia luzea duen hizkuntza da. Baina batez ere etorkizun oparoa edukiko duena. Erabil dezagon zorioneko bihurtu gaituen 2000 urteko eskua etorkizunari ongi etorria emateko. Ardura politikoak exigitzeko garaia da. Ez bazterketa betikotzeko garaia. Ez dugu bigarren mailako herritar izan nahi. Eskubide guztiak herritar orori bermatuak izan daitezen nahi dugu. Aurten 30 urte beteko dira Euskal Herrian lehen mintza praktika egitasmoa abiatu zenetik. Donostiako Bagera Euskara Elkartea izan zen aurreneko pausura eman zuena, gero hainbesteko mugimendua ekarri duen pauso hori, gaur egun 7.000 pertsonatik gora elkartzen dira astero mintza praktika egiteko eta hastapen horiek eta ibilbide osoa oroitzeko Bagera Elkarteko kideek 15 minutuko dokumentala sortu dute. Zenbat urte? Bai, neska. Pila bat. Egon bat izan ginen. Zereko zute? Eza bat. Artzuru bat. Aitziber San Romanek bidatzitakoa. Turismofobia kanperizatu dagoeneko arrotzak ez zaizkigun hitzak dira, euskarazko neologismoak dira, euskarako hitz edo esamolde berriak, baina oraindik ez dute tokirik hiztegi klasikoetan. Useik erabaki du neologismo horiek bildu eta eskuragarri jartzea neoloteka atarian. Bego Arrate, Useiko kidearekin bat egingo dugu zuzenean. Kaixo, Bego? Kaixo, eguerdion. Nondik sortzen da behar hau? Zein zederekin sortu da neoloteka?
Bueno, Neoloteka biltegi bat da, Uzeik sarean jarri duena bere webgunean, eta bertan erakusten da Uzein egunez egun biltzen ditugun euskerazko neologismoen lagin bat, ezta? Euskerazko neologismoak dira errealitate berriak izendatzeko euskerak beste hizkuntzetatik mailegatzen dituen edo euskaratik bertatik hiztunok sortzen ditugun hitz eta esamolde berriak. Eta euskeratik bertatik sortzen ditugunean, izan daiteke hitz zein esamolde berri bat edo aurrez zeuden euskerazko hitzen adiera berriren bat, ezta? Uzeirentzat oso garrantzitsua da hizkuntzaren bilakaera horri jarraipena egitea. Izan ere, Uzein hiztegigintza orokorrean eta espezializatuan eta itzulpengintzan egiten dugu lan, bereziki eta gure lanerako ezinbestekoak ditugun tresnek, adibidez gure zuzentzaile automatikoek, ondo funtziona dezaten guretzat oso garrantzitsua da hizkuntzaren bilakaera kontrolatzea. Bestela ez baitituzte hitz zein esamolde berri eta egokiak ezagutuko eta ondorioz okertzat emango baitituzte, ezta? Horregatik, azken urteotan etxe barrurako egin izan dugun lan horren parte bat edo nolabait esateko lagin bat erakusleio moduko batean jarri dugu, Neolotekan hain zuzen ere, eta egiten duguna da euskerazko idatzizko komunikabide nagusien ustuketa bat egunez egun, gure lanerako behar dugun lexikoa detektatzeko, lehen aipatu bezala, ezta? Eta egiten dugu idatzizkoen eguneroko jarraipen bat, baina baita ere, ikusentzunezkoak pixka bat modu informalago batean ere jarraitzen ditugu, beraz, agian sartzen bazadete ikusiko duzue Hamaika Telebistan aipatu izan den neologismoaren bat ere hor gure Neolotekako sarreren artean, ezta? Eta, ustuketa horietatik biltzen ditugun sarrerak gure hiztegi handiago batean sartzen ditugu, baina esan bezala, kasu honetan Neolotekan erakusleio moduko bat jarri nahi izan dugu eta oreka bat bilatu nahi dugu, bertan jartzen ditugun neologismoen artean. Ez dira denak izango gai berari buruzkoak, ez dira denak izango garai berekoak, pixka bat nahi dugu kasu desberdinak biltzea. Pizkanaka, bai. Esan markatu. Esan markatu, bai. Ez esaten nuen, azkenean arrotzak egiten zaizkigula lehen momentu horretan, baina gero txertatzen doazela pizkanaka gure eguneroko lenguaia horretan, eta azkenean Neolotekak ere mailararik izango ez duen lana izango dela, kontuan izan da, termino berriak nolako abiaduran sortzen diren azkenaldian, eta horrek ere nola berazten duen euskara. Bai, etengabe ari dira neologismo berriak sortzen, ezta? Eta, gure asmoa, gure helburua Neoloteka honekin da, haiek identifikatzea, biltzea, aztertzea eta sarean partekatzea, ezta? Helburua ez da inbeste esatea zer den erabili beharrekoa, baizik eta deskribatzea nola erabili izan den euskeraz, ezta? Eta Neolotekan hitzak sartzeko garaian gehiago begiratzen diogu egokitasunari, zuzentasunari baino. Edo nola ere, formaren batek eragozpen bat badu, berariaz adierazten dugu, dagokion forma, hobetxigabeko forma dela, ezta? Hori egin izan dugu kasu bakanen batean. Eta, Neolotekaren helburu azken finean da, erreferentea izatea, ez? Erabiltzaileek zalantza dituztenean bertara jotzea, ezta? Iruditzen zaigu, erabiltzaileentzat lagungarria izango dela, hiztegi arau emailera edo estelako hiztegi orokorretara iritsi ez diren euskerazko forma berriak, dagoeneko Neolotekan jasota dauden ikustea, eta sinonimo desberdinak balima daude, bazen jaso diren ikustea, eta ezta? Eta honen guztiaren isla, nik ikusten ari dela argi, lagungarria dela, komunikabideetan izaten ari den oihartzuna eta harrera onak hori erakusten duelako, ez? Eta bestalde, aipatu nahi nuke, erabiltzaileek badutela aukera Neolotekan sartzeko proposamenak egiteko, ezta? Aldertetik lankidetza sustatu nahi genuke, ezta? Badago hor Neolotekan Uzeiren webgunean Neolotekatarian inprimaki bat, eta hori betez, erabiltzaileek eman dezakete beraie detektatu dituzten edo ikusi dituzten neologismoen berri. Baina aipatu beharra dago, erabila errealean oinarrituta egon behar direla proposamenak. Hau da, ez dela kontzeptu bat euskeraz izendatzeko proposamen bat izan behar, baizik eta dagoeneko erabili izan den forma bat, non erabili izan den, non ikusi izan den, eta galdetzen dugu formalari hortan idazten duenean erabiltzaileak. Oso ondo bego, mezua jasota ere, ez? Neoloteka hori azten joateko. Eskerrik asko bego, oso lagungarria da bai. Ikusiko dugu. Eskerrak zuei ondo izan.
Eta kulturari ere atea irekiko diogu, izan ere entzungo zenuten azken egunotan Shakira eta Bizarrapen arteko kantu hori, erdera sortutako abestien euskarazko bertsioak egitaren aldekoa da Iratxe Agilera, edo Kai bezala ezaguna den abeslaria. Eta bere azken bertsioa izan da zuzen horixe bera, Shakira eta Bizarrapen azkena. Aski sonatua izan dena eta baita euskaraz ere. Iratxe daukagu pantaiaren beste alboan, kaixo! Kaixo, egunon. Bueno, ez da horrelako bertsioak egiten dituzun lehen aldia, ez da? Baina azken honekin dagoeneko milioi bizitatik gora jaso dituzu, aurrekoak ere nahiko sonatuak izan ziren, zer bultzatzen zaitu horrelako abestiak euskaratzera? Bueno, egia zan, urte honetan ez dut musika berri asko atera, album berri bat egiten ari naizelako, eta bitartean uste dut oso aproposa dela sareak erabiltzea, zelan abesten dudan erakusteko, eta coverrak egitea euskaraz oso modu ona da, eta bestalde, erakutzen nahi diot munduari, momentuan tendentzia diren abestiak ere euskaraz oso ondo entzuten direla eta politakoa direla bebai. Eta gainera, izan duen erantzunak ere erakusten du, ezta? Euskaldunen artean ere badagoela nahi hori, hitak edo oso entzunak diren, edo famatuak egiten diren abesti horik, euskaraz entzuteko, ezta? Hori da, bai, nik uste dut jendeari asko gustatzen zaiola, dantza egitea, musika entzutea, eta bueno, duela ja pare bat urte hasi dela Euskal Herrian olatu berri bat, genero berriak, fusio berriak, eta bueno, hauek eskaintzeko. Eta horretarako zaude zu, Kainakai, hasi berri izan zinenetik ona, gainera esan digute Pinganillotik disko berria daukazula eskuartean, dagoeneko single bat kalean, ez dakit zer aurreratu dezakezun horri buruz. Bueno, egia zan oso pozik nago, orain albuma sortzen ari naiz, ekoizpen fasean nago, eta aurreratu dezake Kainakai, kanpoko kolaborazioekin arituko dela, kolaborazio pila bat egongo direla, eta, bueno, zeo zer berria dela niretzat. Oso ilusionatuta nago. Noizko horrek usten duzu, izango dela kalean? 2008, bueno, ja gaude 2008, baina, bueno, urte honetan zehar, aterako ditut singleak, eta urte maieran ja aterako da albuma. Zain egongo gara orduan, eta sorterik honen haupa dizugu mendik ere, eskerrik asko, Kai, hurrengo arte. Bueno, eskerrik asko, venga, hurrengo arte. Bueno, eta tarte bat egingo dugu eta jarraian itzuliko gara egunero bezala eguneko elkarrizketari heltzeko. Gaurkoan gurean izango dugu Miren Basaras, mikrobiologoa. Orain arte. Kaixo! Gaur, Pirinioak eskualdeko Auritzberri bisitatuko dugu. Auritzberri edo Auzperri. Administratiboki Erroibarren baldin badago ere, geografikoki Urrobi ibaiaren goialdeko haranean kokatzen da. Auritz eta Orreaga herrien ondoan. Bazatozte? Joseba, egunon. Erroibarrera etorri gara, baina Auzperrira, Aurizberrira, nora etorri gara? Bueno, Aurizberrira berez, baina guk Auzperri erratzen Auzperri, za? Auzperrin kokatuko gara, baina esan bezala Erroibarreko herri bada. Aitor, Pirineki esunekien egoitzan gaude, zuena, eta honi buruz arituko gara, azalduko diguzu. Elbira, Auzperrin gaude, egunon. Egunon. Ongi? Bai. Bai, gu baitare. Hotz pixkat orain. Bai. Sartu da iduzkia eta orain hotza. Baina, bueno, helduko diogu honi ere, bai. Bai. Auzperrin bizi zara? Bai, bizi naiz. Berez, ez zara bertakoa, Ez, ni uretakoa naiz. Pili, zurekin bildu naiz, zu aritu izan zarelako lanean gizarte zerbitzuetako langile bezala, etxez etxe adineko jende horrekin, eta hemen Erroibarreko adineko jende horrekin.
Bueno, legez, eguneko elkarrizketaria atea irekiko diogu horretarako gaurkoan gurekin daukagu Miren Basaras, mikrobiologoa, eguerdion, ongitorri. Eguerdion. Bueno, COVID-arekin lotutako azken berria izan da, aldara berri bat antzeman dutena, ez da, Kraken izeneko hori. Zer dakigu horri buruz? Bueno, zehaztasun batzuk. Kraken izena oso pomposoa da, oso beldurgarria da, baina esan behar da, lehenengo eta behin, ez duela inolako osasun erakunderik jarri, baizik eta izen hori, modu edo medio mediatikoak edo jarri dutela, ez da. Hau da, osasunaren mundu erakundeak, Europa edo Estatu Batuetako gaixotasun infekziosoak zaintzen dituzten zentroak, eta ez dutela izen hori aipatzen, ez da. Zer dakigu, lehenengo eta behin, ez da aldaera bat, da azpi aldaera bat. Zer esan nahi du horrek, une honetan gure artean eta mundu osoan printzipalki mugitzen ari den aldaera Omikron da. Eta Omikron aldaera hori aspalditik ezagutzen duguna, urte bat baino gehiago, eta zer gertatzen da, virusaren evoluzioa dela eta Omikron hori aldatzen doala, eta aldaketa horri esker, azpi aldaerak eta azpi aldaerak sortzen dira, eta Kraken deituriko hori edo izendatu hori bat da, horietariko bat da. Eta dakiguna da, badala azpi aldaera bat, Omikronen barneko bi azpi aldaera elkartu egin direla esango genuke, errekombinatu egin direla, eta eman dutela azpi aldaera hau. Eta, mundu osoan oraingoz ez daude kasu askorik, bereziki antzeman zen Estatu Batuetan, eta handik gero ikusi da beste lurralde batzuetan ere badagoela, eta Estatu Batuetan ematen ari dan intzidentzia edo kasuen igoera handia dela, hori da dakiguna momentuz esango genuke. Desberdintasunik dago, edo desberdintasun argirik dago Omikron eta Kraken edo honen artean? Bai, virusaren evoluzioan ikusten dana da, Omikronen barnean Omikron, esan bezala urte bat baino gehiago sortu zan, esango genuke edo antzeman zan, virusa jarraitzen du mutatzen, jarraitzen du aldatzen, eta aldaketa horretan, aldaketa horiek mutazioak direnak, errekombinazioak direnak, eta pizka bat aldatzen doa. Beraz, orain dagoen Kraken hori kakotzen artean eta Omikron hori, hasierako Omikrona ezberdina dira, ez da pizkatxo bat. Sintometan eta... Sintometan ez hainbeste, sintomak antzekoak dira, eta ikusten dena da, momentu honetan dagoen sintomatologia edo honek sortarazten duen sintomatologia Estatu Batuetan ikusi izan da arnasbidekoa, hau da, ondo eza, hotzeria, sukarra, paziente batzuetan, estula, nekea, hau da, Omikron horrek eman izan duena esango genuke. Baina, orain artekoaren antzekoa, ez dela arriskutsuagoa Omikron baino? Arriskutsuaren aldetik dakiguna da, badirudi immunitate sistema egokia baldin bada eta immunizatuak baldin bagaude, hau da, dosi nahikoak baldin baditugu txertoetan eta azpi aldaera honek ez duela larritasun gehiagorik ematen edo hospitalizazio maila handiagoa ematen duenik edo ez da ere heriotzak gehiago ematen duenik. Beraz, ez da arriskutsuagoa. Hori da momentu honetan ditugun datuak. Gabonen ostetik pentsatzekoa zen, ez? Elkarretaratze handien ondoren, espero zen COVID eta gripe kasuen gorakada bat etorriko zela, ez dakitzen puntutan gauden? Orain gauden puntuan da, azkenengo asteetan arnaz bideko virusak edo arnaz bidetik transmititzen diren virusak bereziki gripea eta bereziki COVID-19 edo SARS edo koronavirus hau gure artean dagoela. Hospitalizazio mailan ikusten dana da COVID-aren egoera mantentzen ari dela, ez dela egon igoera bat, eta gripearen kasuan ikusi eginda azkenengo asteetan igoera txiki bat egon izan dela. Beraz, oraingoz neguan gaude, oraingoz Gabon ondoko, festen ondoko pilpil horretan gaude, etxean gaude hainbat denbora, eta oraingoz tente eta adi egon behar zer gertatzen den arnaz bidetik transmititzen diren virus hauekin.
Txina izan da baita ere COVID-arekin lotutako berrien titular guztiak bete dituena azken asteotan. Zer ari da gertatzen bertan? Bai, esan ez dakigu oso ondo zer ari den gertatzen, ez da, Txina beti izan da, herrialde nahiko isil bat, eta oso ondo ez dakigu pandemia honen hasieratik oso ondo zer gertatzen zen, ez da. Une honetan dakiguna edo behintzat hori erakusten dutena, da COVID-0 estrategia bertan bera gelditu zenetik, hau da, han egon zan estrategia zan edozein pertsona positiboa zana isolatu egin behar zan, eta isolamendu hori konfinamendu nahiko bortitz batekin, ez bakarri pertsona horiek, baizik eta herriak eta konfinatzen zituzten, eta milioika pertsona, eta hori bertan bera gelditu izan da, eta horren ondorioz zer gertatu dan, positiboak izan direnak, beste pertsona batzuk kutsatzen hasi direla, ezta? Eta COVID kasuen igoera nabarmen bat egon izan dela. Kopuruen aldetik bai kasuen igoera bat, bai hospitalizazio mailan badirudi ere egon izan dela igoera bat, eta baita ere heriotza mailan, hor esaten dute datu desberdinak. Ez da batzuetan esaten dute oso hildako gutxi dituztela, beste batean esaten dute azkenengo hilabetean 60.000 hildako egon izan direla, orduan. Ez dakigu oso ondo ze inpaktua duen benetan COVID horrek, ez da? Baina kasuen igoera bat egon izan dela, bai. Zergaitik hori, esan bezala COVID estrategia hori bertan bera gelditu dalako, eta bigarrenik, eta oso garrantzitsua da, nik uste dut, han erabili izan dituzten txertoak, ez dira guk erabilitakoak bezain eraginkorrak. Hori hasieratik genekien, ez da? Beraiek aurkeztu zituzten txertoiek eta egin zituzten analiziak, datu klinikoak, eta erakusten zuten beraien eraginkortasuna ez zala hain altua. Eta gero, oso garrantzitsua ere, badirudi hango immunizazio maila, hau da, zenbat pertsona txertatu diren eta txertatu diren ondo, esan nahi dut dosi guztiekin eta errefortzu dosiekin eta ez direla hemen bezain beste, edo hemen bezain altua. Eta horrek egiten duena da, beraien immunizazio maila basuago izatea. Beraz, virusak eragin altuagoa dauka. Txinako gertakari hauen ostean osasuneko mundu erakundeak ohartarazi die Europako herrialdei garraio publikoan, baina baita ere barrualdeetan maskara erabiltzea. Zer deritzozu? Hemen arazo printzipalena da badagoela kasu honetan herrialde bat, Txina, baina baita ere beste herrialde batzuk non birusaren transmisioa altua den. Horrek zer egiten du? Horrek egiten duena da birusari aukera gehiago eman, mutatzeko, aldatzeko, eta beraz agian aldaera edo azpialdaera berriak sortzeko. Eta ez dakigu berri horiek nolakoak izango diren, ezta? Hori dala eta, osasunaren mundu erakundeak dino, hori kontrolatu behar dugu, hori tente edo horren adi egon behar gara, eta beraz, kontutan izan da hori, leku jende asko pilatzen den lekuetan, gaizki aireztatuta dauden lekuetan, eta komeni da momentuz jarraitzea maskarak erabiltzea, ezta? Baina hori hasieratik genekien, ezta? Arrisku bat dagoelako, eta arrisku hori baita ere pertsonaren arabera, bere egoeraren arabera, esan nahi dut bere egoera inmunearen arabera, osasuna egoeraren arabera, baloratu beharko du, ea benetan erabili behar duen ala ez, ezta? Esan bezala leku horietan non jende asko pilatzen den, eta non aireztapena txarra den. Egun esaterako kontraesan bat ikusten dute askok, ez? Garraio publikoan maskara erabili behar izatekotan, baina barrualdetan ez. Nola ikusten duzu zure egoera? Bai, hori bada, batzuek esaten duten kontraesan bat, baina egia da, garraio bidetan, gehienetan jende asko pilatzen den leku bat dela. Agian taberna batean ere, edo beste leku batean ere, baina zu taberna batetara joaten baldin bazara, agian da, zuk nahi dozulako, ez da? Orduan, hor erabili behar da maskara, bakoitzak baloratu behar du, ea benetan sartuko den leku horretan, ala ez den sartuko, ez da? Ikusita nolakoa den aireztapena, ez da? Agian, ateak zabalik baldin badaude, aireztapen egokia izan daiteke, baina dena itzita baldin badago, arrisko altuagoa izango da, logikoa den bezala, ez da? Orduan, bakoitzak baloratu beharko luke hori. Bestalde Txinatik zetozten hegaldiak ere arrabotsa piztu dute, ez? Zer egin horiekin, mugatu, ez mugatu, eraginkorrak dira horrelako neurriak, horrelako aldaera berrien aurrean?
Bueno, hemen aldaera hori guztiz berria izango balitz eta baldin badakigu momentu horretan sortu dela demaguntzinan eta une horretan sortu dela eta hori izan dela fokua eta bar, agian hori debakatzea ondo legoke, baina jakinda segurazki aldaera horiek edo azpialdaera horiek jadanik mugitu egin direla mundu osoan zehar ez dauka inolako zentzurik, ezta? Esan nahi dut, orain arte Txinatik bidali egin dituzten laginak aztertzeko ea ze aldaerak edo ze azpialdaerak dituzten eurek, bueno, ikusi izan da direla Europan mugitzen ari direnak, ezta? Ez direla berriak edo desberdinak eta bar, ezta? Orduan ez dauka zentzurik. Beste gauza bat da, edozein unetan, bai Txinan, bai Indian, bai Europan, bai edozein lekutan, zaintza epidemiologiko bat egitea eta zaintza virologiko bat egitea, hau da, virusa ikustea ea benetan aldaerak eta azpialdaera berriak sortzen dituen, ezta? Baina hori egin beharko litzateke mundu osoan, ez bakarrik leku edo puntu konkretu batean. Aldaera horiek arriskutsuagoak izateko portzentaia edo berdina da? Ez dakigu ze portzentaietan, hau da, virusaren evoluzioa dela eta berak jarraituko du aldatzen. Hori da, virusek egiten dutena une oro, aldatzen joan. Etorriko ote den aldaera bat guztiz aldatua dagoena, beraz gure immunizazio edo gure babespen mailetatik ihes egiteko gai izango dana eta bar, ez dakigu. Une honetan ez da gertatzen hori. Eta zaila da, zaila da, zergatik sortu izan dugun immunizazio maila edo defentsa maila horiek egokiak direlako. Eta are gehiago oroimen bat usten dute gure barnean. Beraz, kontaktu berria daukagunean virus horrekin, berehala berpiztuko dira, ezta? Eta hori da mezu ona, eta da, azken finean, sistema immuneak edo gure defentsak egiten dutena une oro, zebestela beti egongo ginateke gaixorik, ezta? Gure artean dauzen ez virusak, baina hainbat mikroorganismoen aurrean, ez da denbora guztian egongo ginateke gaixorik, edo inkluso hilda. Orduan, zorionez badaukagu sistema immune potente bat, indartzu bat, ez da, pertsonak gehienok, eta horrek egiten duena da kontrolatu kasu honetan ere virus horren erasoari, ez da. Maskararen hausira bueltatuta, oso ondo azaldu duzun bezala, ez? Zergaiti hori, sarretan aipatu dugu pandemian zehar ere, ez da? Mezu kontrajarriak jaso izan ditugula neurrien gainean. Ez dakit berdina pentsatzen duzun, orain garraio publikoaren erabilera horrekin, eta ez beste barrualdeetan. Nik beti esan dut maskararen erabilera horretan, eta komentatu dudan bezala, arrisku altu bat dagoen lekuetan erabili beharko litzatekela. Berdin zait garraio publiko batean, zein leku itzi batean, non jende asko pilatzen den, eta bar, ez da? Orduan, batzuetan, mezu kontrajarriak entzun izan ditugu, ez da? Esan bezala, arnaz bidetik transmititzen diren edozein virus, eta kasu honetan, intzidentzia altuko virus bat, SARS-CoV-2 hau da, COVID-19 sortarazten duena, koronavirus hau, intzidentzia altuko gune bat baldin bada, hau da, transmisio modu erosoan transmititzen baldin bada, ematen duen inpaktua hospitalizazio mailan, heriotza mailan altua baldin bada, pertsonen artean distantziarik ez baldin badago, hau da, pertsona asko pilatzen baldin bada leku itzi batean, gainera leku horretan zaugarriak baldin badaude, esate baterako ospitalak eta bar, erabili beharko litzateke maskara. Txertaketari buruz izen ere, momentu honetan ez, virusarekin elkarbizitzenen fase honetan baldin bagaude, inan batean txertoei esker izan delako, ikusi dugu ezinbestekoak izan direla urte guzti hauetan, baina etorkizunera begira ere plantatzen den galdera da, ez? Beharrezkoa izango da urtero errefortzu dosi bat ematea, noiz arte, zein aurreikuspen egiten dira? Agian bai. Urtero esate baterako txertatzen gara griperen kontra. Gripe kasu horiek hain erosokorrak ez izateko, hospitalizazio maila kontrolatzeko, heriotzak kontrolatzeko, eta bar, eta hori egiten da gripearen txertoari esker, eta gomendatzen da populazio bat bereziki zaugarriak direnak txertatzea, eta hori ez aparte edonork gripea pairatu ez duena, nahi ez duena, Gauza bera gerta daiteke COVID-arekin. Hau da,
txerto berriak baldin badaude, moldatuak baldin badaude aldaera eta azpialdaera berrietara, bagian indartze dosiak beharko ditugu, ezta? Denok ez dakigu, agian bakarrik zaugarriak diren populazioa azken finean beraien sistema immunea berriro berpizteko, berriro indartzeko, eta horrela hospitalizazio maila horiek jaisteko eta heriotzak jaisteko, ezta? Orduan, nik uste dut, segurazki orain negu honetan aurreikusiko da urrengo hilabeteetan zer gertatuko den birus honekin, ezta? Eta birus hori mantentzen baldin bada egoera basu batetan, intzidentzia basu batetan mundu osoan zehar, agian gerta liteke datorren neguan, datorren udazken neguan berriro igotzea, ezta? Intzidentzia hori, eta orduan kasu horietan, agian esan bezala, immunitate sistema hori indartu beharko da populazio batzuetan. Txina aipatu dugu, baina askotan ere pandemian zehar aipatu dugu. Txertoen unibertsalizazioaren behar hori eta zein urrun gauden oraindik, pandemia hasi eta 2 urtera. Ez dakit nola evoluzionatu duen pandemiak munduan zehar. Txinatik datozen berriak argi ditugulako, baina beste munduko tokietatik ez dugulako informazio askorik jasotzen, ez dakit. Bai, dakiguna eta zaila da baita ere mundu osoan zehar zer gertatzen ari den une oro jakitea, sarritan informazio hori ez dalako ailegatzen, ezta? Eta Afrikako edozein lurraldetan agian garrantzi handiagoa dute jateari, benetan COVID-a duten ala ez jakiteari baino, ezta? Orduan, sarritan ez dakigu, ez ditugu datu horiek, ezta? Baina bai nik uste dut txertoen unibertsalizazioa, hau da mundu osora eta leku guztietara ailegatzea badala ezinbesteko gauza bat, ezta? Eta hori ikusi izan dugu pandemia honetan, ezta? Nik uste dut Europan, nahiko harin izan genituen txertoak, bai Europan, bai Ipar Amerikan, baita ere Hego Amerikan egiezan, baina beste lurralde batzuetan ez hainbeste, ezta? Eta, ikusten duguna da ezinbestekoa dela osasun publiko bat kontrolatzeko edo osasun publikoko arazo bat kontrolatzeko mundu osoan, mundu osoko txertaketa bat egitea. Eta are gehiago ez bakarrik hori, nik batzuetan komentatu izan dut, niretzako penagarria dela agian hemen edo Europako beste herrialde batzuetan txertoak botatzea kadukatzen direlako, ezta? Hau da, ja erabili ezin direlako bere data bertan bera gelditu delako, eta agian ez eramatea aldez aurretik beste herrialde batzuetara, ezta? Nik uste dut hori badala erreflexio puntu bat hainbat herrialdek egin behar dutena. COVID alde batera utzita. Tximino Baztangak kasu batzuk ere izan ziren aurreko urtean gurean, zein izan da honen bilakaera? Ikusten ari garena da, kontrolatuagoa omen dagoela, ezta? Egia da, azkenengo hilabeteetan edo udatik ona kasuen igoera bat egon zala, hor osasunaren mundu erakundeak ikusita ze arazoak gertatzen ari zala herrialde ezberdinetan, bereziki Europan, alerta bat eman zuen, larrialdi bat eman zuen, ezta? Eta, larrialdi horrek egiten duena da, protokolo batzuk ezartzea, adi egotea, ikustea zer gertatzen ari den. Ikusten duguna da, kasu honetan Euskal Autonomia Erkidegoan aitortu egin diren kasuen kopurua dela gutxi gorabehera 250, Espainia mailan 7.000 kasu edo egon izan dira, eta momentu honetan askoz ere kontrolatuagoa dago, bereziki protokolo horien gaitik, eta bereziki baita ere, kontaktu horiei, hau da, positiboak izan diren kontaktu horiei, edo beraien kontaktuei, txerto bat baita ere eman zaielako, ezta? Eta horrek egin duena da gaixotasunaren intzidentzia jaisten joan. Birusa da alde batetik, baina bakterioak ere badaude bestaldetik, ez? Eta sarritan entzun dugu bakterio hauekiko, antibiotikoekiko erresistentziak edo erresistenteak bilakatzen ari garela, ez? Beldur pixka bat ematen duen gaia bada, ez dakit zein abiaduratan ari den gertatzen hau? Bai, bada beldurtzeko gauza bat. Izatez, hitz egiten dela pandemia isil bat, ez da? Hau da, nolabait esatuko ohartzun askorik ez duen pandemia bat, baina arazo bat bihurtzen ari dela. Eta zein da arazo printzipalena? Badaudela hainbat bakterio, hoien kontra ditugun baliabideak, hau da, ditugun antibiotikoak oso eskasak direlako.
eta oso eskazak direnez, orduan posible da ailegatzea une bat non ez dagoen botika nahikorik tratamendua emateko eta beraz bakterioiek sortzen dituzten gaixotasunak emateko. Esate baterako, pentsa dezakegu gernoinfekzio bat, ezta? Gernoinfekzio arrunt bat, non bakterio arrunt bat sortzen duen, dela Escherichia coli, gertatu izan dira Escherichia coliren andui batzuk, edo aldaera nahi baldin badugu, bakterioetan andui hitza erabiltzen da, handui batzuk ez direla gai izan kontrolatzea momentu honetan ditugun botikekin. Eta hori arazo bat da, nola tratatu gernoinfekzio hori. Ez daukagu ezer. Eta horrelako kasuak egon izan dira, esate baterako Estatu Batuetan eta pertsonak hil egin dira. Eta badaude beste hainbat bakterio, esate baterako pneumoniak ematen dituztenak, eta arazo bat bihurtzen ari direnak, ezta? Orduan, ni uste dut badala, alde batetik antibiotikoak agintzen dituztenean ondo erabiltzeko mezu bat, ez guk nahi dugun bezala, hau da, dosiak esaten dituztenean 3 dosi ematea edo 3 dosi hartzea modu egokian hartzea, ez esatea, eskaztu zait bat hartzea, urrengoan hartzen ditut 2, ezta? Hau da, modu egokian hartzea, hori da puntu bat, eta beste puntu bat da, medikuak eta antibiotikoak preskribitzen dituzten osasun profesionalak, arretaz preskribitzea hori, ezta? Hau da, behar denean bai ematea, baina ez edozein arazogaitik ematea esango genuke. Eta gauza bera, osasun edo gizakiaren osasuna kontrolatzeko, baina baita ere animalien ikuspegia edo landaren ikuspegia eta ezta? Ez edozein modutan erabiltzea botikak. Klima larrialdiak uste duzu zenolako lotura du bakterioen erresistentzia prozesu honekin edo bintzate azkartzearekin, ez? Gizakiak esku hartuta. Klima aldaketak badauka bere garrantzia ere. Zergaitik, ikusten ari garelako mikroorganismo ezberdinak bere habitata edo bere lekua mugitzen ari direla leku batetik bestera, ezta? Batzuetan badaude mikroorganismo batzuk transmititzen direla eltxoen bidez edo beste artropodo edo animalien bidez, eta hoiek mugitzen baldin badira lekuz, baita ere mikroorganismoak mugituko dira. Esate baterako, badaude sukar batzuk, Crimea Kongo deitzen dena, izen horrekin esan dezakegu, Crimea Kongo hemendik ez da egongo, ezta? Detektatzen ari dira estatu mailan, ezta? Eta lehen ez ziren detektatzen, nola ailegatu izan dira ona? Ailegatu izan dira globalizazio dala eta akain batzu, gure artean dauden akainak kutsatu egin dira eta transmititzen ari da, ezta? Beraz, arazo bat bihurtzen ari da. Edo beste gaixotasun batzuk, adibidez, Zika deitzen den gaixotasuna, edo West Nile deitzen den gaixotasuna, gure artean ez dana momentu honetan egon, baina bai Andaluzian, eta Andaluzian lehen ez zegoen ailegatu izan da hori. Beraz, Andaluziatik ona pausutzu bat da, ezta? Orduan, edatzen ari dira hainbat mikroorganismo, eta horrek egiten duena baita ere, erabili daitezken botiken arazoa handitu egiten da, ezta? Orduan, badauka eragin bat guzti horrek. Beste botika batzuk, suposatzen dute ari direla zientzialariak ikertzen, ez? Honi aurre egiteko? Hor dagoen oztopo nagusiena da beste botika horiek ikertzeko eta bilatzeko orain arte gehien ikertzen zutena edo erabiltzen zutena edo asmatzen zituztenak ziren enpresa farmazeutikoak. Orain enpresa farmazeutikoak esaten dute zertarako inbertituko dut hainbeste edo diru jarriko dut hainbeste botika bat ateratzen, gero botika hori oso denbora gutxitan erabili ahal izango da eta erresistentziak sortuko dira. Beraz, nik etekinik ez dut izango, ezta? Orduan, arazo bat da, ezta? Eta ez duten nahi inbertitu botika berri hoiek bilatzen. Erronka handia, beraz, aurretik daukaguna gai honekin? Erronka oso handia eta oso kezkagarrian ikuste dut. Bintzat ere, eta pandemiak zerbait irakatzi badigu baita ere izan zen zoonozi, ez, hitz hori, zen nolako lotura daukan, ez, munduak edo, inguruneak duen osasunak, gizakiak duen osasunarekin ere. Dudari gabe, gainera ikusten ari gara, gaixotasun berri guztiak emergente moduan kontsideratzen direnak edo erremergenteak, hau da, azalaratzen ari diren berri hoiek,
ia denak zoonotikoak direla, ia denak animalitatik gizakira transmititzen ari direla, ezta? Eta, badakigu animali guztiak, mundu osoan dauden animali guztiak ezin direla kontrolatu, hori ezinezkoa da, ezta? Baina bai nik uste dut, indartze bat egin behar dugula zaintza epidemiologiko horretan eta mikroorganismoen zaintza horretan, ezta? Zer gertatzen den une oro munduko puntu guztietan, ez bakarrik zentratu gure begirada Europan edo Estatu Batuetan edo maila horretako herrialdetan, baizik eta edozein herrialdetan, edozein puntutan arreta jarri behar dugula eta begia jarri behar dugula. Miren Basaras, mikrobiologoa, eskerrik asko beste behin Hamaika telebistara gerturatzeagatik eta gako guzti hauek ematagatik. Eskerrik asko zuei. Hurrengora arte. Eta tarte bat hartuko dugu, eta jarraian itzuliko gara egunero bezala solasaldiari ekiteko. Gaurkoan gurean izango ditugu Fermin Rubiralta eta Miguel Aizpuru, orain arte. Parean eseri zaidan eska horrek ez dakit, berak daraman jertxea erantzin iola beste bati, barrurantz begiratzen du, berak lehiotik, halako kotxe gorri baten maitatu zuen aspaldi, kotxe gorrikoak ikusi du kalea gurutzatzen, bihotzak sortu egin dio giratu da eskerrak berazten, estreno bada beste norbaitentzat, norbait ordea, nahi gabe ukitzen dio elkarri efemeridea. Efemerideak gugan zauriak direlako, norbera bakarrik minez ospatzen ditulako. Ez gaude egunkarietan tabernan, autobusetan gaude, elkarri ukitzen diogu efemeridea nahi gabe. Efemerideak gugan zauriak direlako, norbera bakarrik minez ospatzen ditulako. Ez gaude egunkarietan tabernan, autobusetan gaude, elkarri ukitzen diogu efemeridea nahi gabe. Parean eseri zaidan eska horrek ez dakit, berak daraman jertxea erantzin iola beste bati. Kaixo, bintzana izan izekue, eta hau da Metal gure lehenengo bideoklipe, Ontsa eta Deun CD berrikue, zuloan. Guztion, maldu
gara eta gure abesti berria edo bideoklip berria aurkezten gabiltza urrunean. Apur bate izenburuak esaten duen bezala, gure ez dakit gauzak, pertsonak edo dan ezalakoa urrunean dagoenean, faltan botatzen duzunean, horreri buruz doa kanta. Eta, bueno, espero gustoka izatea eta bideoa eta bestia gozatzea. Egunero bezala, gaurkoan ere solasaldiari ekiteko ordua heldu da, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik Miguel Aizpuru, kaixo? Bai, kaixo. Baita ere gurekin Fermin Rubiralta, eguerdion. Eguerdion. Gaurkoan eta lehenik eta behin hasteko atzokoan Intermonoxfam erakundeak argitaratutako txosten baten gainean hitz egingo dugu. Horixe izan da hain zuzen ere aberastasunaren banaketaren gainekoa, ez? Hainbatetan mai honetan ere hitz egin duguna. Muturrerantz doala, horixe da, horrera ze laburbildu daiteke, ez? Muturrera ari dela aberastasuna eta pobrezia eramaten, mende honetan zehar, eta datuek diote, urterik urtera aberatzenak aberatzago direla eta pobreago. Horixe ere poltsikoetan igartzen da, ezta? Txostenik irakurri behar gabe. Bueno, bai, nik uste dut ez dela izan inolako sorpresarik, ez da. Bueno, egia da datuak oso esanguratsuak direla, eta oso grabeak, ez da modu batean, kezkagarriak. Baina, bueno, susmo hori geneukan, ez da, eta gainera ere, krisi egoeratan honelako dinamikak emoten dira beti, ez da. Aberastasuna kontrolatzen dutenek, gero eta aberatsagoak dira, eta munduko biztanle gehienek gero eta pobreagoak, ez. Orduan, nik uste eta agerian jartzen duena Oxfameko atxosten honek, da zergen garrantzia, ez da, zergen eta aberastasunaren redistribuzioaren garrantzia. Askotan entzuten dugu, ez dela garaia zergen sistema hau ukitzeko, edota momentuz mantendu behar dela, enpresek bebai sufritzen ari direla, baina agerian dago, eta honelako txosten guztiek esaten dute, fiskalitatea ukitu behar dela, zergak igo behar direla, errenta handiei, enpresa handiei, multinazionalei, eta hortik etorri behar dela bidea, aberastasunaren banaketa hobe bat eukitzeko modu globalean, ez da. Fermin, zuk bat egiten duzu zergen behar horrekin? Zergen beharra ezinbesteko da gaur egun, ia tresna bakarra apur bat banaketa sozialaren edo ez banaketa sozialaren nolabait esateko amiltzeko edo saiatzea gutxienez. Niri berri honetan dena den, deigarri egiten zaidan lehenengo gauza da, argitaratu duen elkartea. Hau da, normalean, mundu honetan, mundu zera aldizkari, kaseta eta berriak oroar zabaltzeko mundu honetan, kontu makroekonomikoak zabaltzen dituzten elkarte entitateak dira, adibidez, bankuak. Askotan horretarako badituzte bere bulego ikertzaile horietan, ez da? Kasu honetan ez, haien kasualitatea izango ote da.
Beti, zentratzen dutelako, eta hori denok dakigu, askunde, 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 eta askunde. Eta begirada bat ere ez, edo inoiz ez, banaketaren inguruan. Hori da lehenengo kontua. Eta izan behar da, osan bezalako elkarte, ez dakit nik, pertsonen arteko diferentziako horiek amiltzeko edo jeisteko sortutako elkarte horiek, nor esan behar digu, banaketa hori gero eta handiagoa dela. Gero badaude beste arrazoi ekonomiko gargiak, ez da, nolabait, utxienez, ultraliberalismoaren politikak zerbait asmatzen dute, edo zerbaitean zera ondo egiten dute bere lana, eta da, bere helburua bete, hau da, pertsona horiek gero eta beratzagoak lortzeko. Esaten denean, kapitalismoa badela sistemarik onena, hauentzat bai, noski. Bai. Bueno, eta kapitalismoak egia da, aspalditik dagoela krisi eterno batean, modu batean, baina ez da inola ere jeisten, edo hiltzen, ze badauka bere mekanismoak edo, birziklatzeko, adibidez, ikusi izan 2008ko krisian, austeritate politika horiek, oso gogorrak izan zirela, eta, jendia gehiegi pobretu zala, kontsuma asko jeitsi zala, eta orain ere, kapitalismoak ikasi indu pizka bat, eta, gastu publikoa, adibidez, Europar Batasunean zehar, igo da, azken krisi honetan, pandemiako krisian Europako funtsekin, eta pizka bat gauzak, beste modu batean egin dira, baina azkenean ikusten dana, guzti hau da, beren etekinak eta beren posizioa eta beraztasuna, modu batean bermatzeko, ez da, eta egia da, ezin dutela igual utzi Europako biztanleak pobretasunean jeistea, kontsumo hori ezinbestekoa da sistema kapitalistan, baina inola ere dabiz pentsatzen mundu guztia bizitza duin bat eukitzean edo, ez da? Orduan, kontradikzio asko daude hor, eta argi geratzen dena da kapitalistek, fortuna handiek, errenta handiek, berriro ere irabazten ari direla, ez da? Bai, izan ere, naiz eta testu inguru ekonomiko zail batean gauden, inflazio oso handiarekin, presioen igoera oso nabariarekin, ikusten ari garelako hainbat esparrutan, hainbat sektoretan, eta lan gatazketan gertatzen ari dena, txosten honek dioena berrezten dutena, hein handi batean. Nolabait, horren muturreko datuek ekartzen dutena ia derrigorren da erantzun sozial bat. Erantzun sozialik ez badago, akabo zera mundua, hori argi dago. Eta nolabait zuk aipatutako kontradikzio bat, argi dago, seguru aski, bataz besteko maila jeitsi denez, batez ere Europako mendebaldean horregaitik sortu egin zen 2008ko krisia, esan nahi dut beste motatako altxorra zegoen eta horren bira joan zen goi-mailako kapitalismoak krisi horretan, eta zera izan zen diru publikoarekin. Benetan, gaitzaile atera den zera krisi horretan izan zen diru publikoaren eta diru publikoaren funtsezko gauzak. Eta adibide hurbila daukagu hemen Euskal Herrian EAeko zera hainbat sektoretan zelan privatizazioan gero eta handiagoak dira, zergatik azken finean ultraliberalismoak jan egin nahi ditu zuzenean kontrolatzen ez duen irabazi horiek. Diruaren eta berasasunaren banaketa ari garela ere gogoratu behar da, eta berria ere badelako, atzokoan pentsio dunen mugimenduak 5 urte bete zituela, hain zuzen ere pentsio duinak eskatzen egunero astelenero kaleetara irtetzen, dagoeneko lorpen batzuk mahai gainean, esaterako aborten 8,5% igoera hori, baita ere, hainbat neurri, gero nahi badituzue komentatu ditzakegunak, baina oraindik ere noski hainbat eta hainbat mahai gainean, eta oraindik ere aldarrikapen ugari eta kalera irtetzeko prest ikusiko dugu.
5 urte bete ditu Euskal Herriko pentsioen mugimenduak. 5 urte hainbat mugimenduetan ibilitakoek mezu anonimo bat jaso zutenetik Bilboko udaletxearen atarian biltzeko. Gutxira baina pentsioen 0,25eko igoeraren aurkako aldarriak Euskal Herriko hainbat herrietara zabaldu ziren. Protesta egon gizartean bazegoen da, kezka ere bazegoen, ez? Kontua da, Rajoyren 0,25 horrekin, ja, laugarren urterako uste dut, izan zela, jentea, nolabait, esplotatu zuen. Pentsioen mugimenduak urteen poderioz bestelako helburuak ditu. Aldarrikapen historikoa izan da 1.080 euroko gutxieneko pentsioa. Gaur-gaurkoz lortu ez dute, baina argi dute borrokari eutziko diotela hori lortu arte. Oraindikan, gutxienezko pentsioak oso baxua dira. Adibide moduan, pertsona bat, jubilatu bat, kobratzen duen pentsio kontributibo bat, eta 75 urtetik gora izan da, bera bakarri bizi badala, bere gutxienezko pentsioa izango da 723 euro. Eguneko iaia 50 1.000 eurotara ez da urrik eman ere ez da heltzen. Asko eta asko, 400, 500, 600 eurotako pensioekin bizi dira. Bueno, bizi ez. Mantentzen dira, ez dakigu nola mantentzen diren, ez? Emakume pentsiodunen egoera ere latzagoa da gainera, izan ere, 225.000 emakume pentsiodun gutxieneko pentsioaren azpitik daude. Para que nos suban la pensión, que con la pensión que tenemos no podemos llegar ni al fin de mes. Más mínimo para las que cobramos una porquería, porque cobramos una porquería, vamos. Horrek adierazten du, ze motako arazoa daukagu aurrean. Borrokari eusteko, baina ospatzeko ere eguna da 5. urteurrena. Izan ere lorpenak izan dituzte, tartean 2013ko PPren erreforma indargabetzea. Lortu ditugu gauza batzuk. Eta behar bada, interesgarria izango da, aurten izango dugun igoera, pensioen igoera. Hego Euskal Herrian 645.000 pentsiodun daude, biztanleriaren 22,6 dira. Eta indartuta dago mugimendua, gero eta gehiago dira gainera, eta urratzak ematen ari dira. Hori bai, zapi gorria soinean kalean jarraituko dutela argi dute. Pentsioetan justizia lortzeko jarraitu beharra, baino besterik ez dago, jarraitu behar dugu. Estamos aquí todos los lunes y lo que haga falta, sí, hasta la muerte, hasta la muerte. ¡Esta batalla! ¡La vamos a ganar! ¡Esta batalla! ¡La vamos a... Bueno, 5 urte luze, eta esan bezala ez, hainbat lorpen baina oraindik ere asko lortzeko. Bai, ondo labur bilduta ikusi dute bideoan, ez? Orain dela 5 urte protesta hasi izanean, oraindik ere Mariano Rajoy eta Alderdi Popularra zauden gobernu espainolean, ezta? Eta, 5 urte hauetan, gauza batzuk aldatu dira, ezta? Eta onerako, ez? Eta, lorpen batzuk hor mai gainean dauz, ez? Eta uste dut, pentsiodunen presioa ezinbestekoa izan dela, ez? Eredu bat dira, 5 urte pasa eta oraindik ere astelenero, Euskal Herriko udaletxetan beti hor dauz, eta esan duten moduan bideoan, ez da, hor egongo dira, hil arte, ez da. Eta, aipatu behar dugu, orain, iragarri den igoera, nabarmena dela, 8,5 hori, 8,5, eta, oraindik ere, egia da, erronkasko dauzela, ez? Eta, 1.080 euroko aldarrikapen hori oraindik ere mahai gainean dago, ez da? Eta, claro, inflazioarekin eta garestitxearekin, igual 1.080 euro horiek ere eskaz geldituko ziren, ez da? Orduan, bidea dago egiteko eta batez ere, emakumeen egoeran, ez? Ikusi dugun moduan, baldintza oso eskazak, ez? Nola biziko duzu 500 edo 600 eurorekin, ez? Kontestu honetan, ez? Eta presio hauekin. Orduan, oraindik ere erronka asko eta hori kontuan hartu behar dugu populazioan pisu handia dutela, ez? 122 dira eta gero eta gehiago izango dira. Ez dut gero mintzatuko garela demografiari buruz, baina egia da, gizarte zaharkitu batean pentsiodunak gero eta gehiago izango direla eta beraiek ere kontsumoan dutela paper garrantzitsu bat eta
bermatu behar zaiela, bizitza duin bat. Baina ere azaldu dugu, ez da agian ere aldarrikatu beharko litzatekela pentsio horiek kalkulatzeko edota dirua biltzeko beste modu bat, Fermi? Nik analizia hasiera batetik ikusten dugunean zemotatako nolabait konklusioetara daitezke 5 urte horietan nik buelta emango nioke eta begiratuko nuke zer gertatuko zen, edo zelan izango zen egoera, hau gertatu ez balitz 5 urte horietan. Eta denok dakigu, denok ziurtzat jotzen dugu, zera pentsiodunen eta oroar pertsona nagusien egoera, are txarrago izango zen, existitu ez balitz orain arte horrelako mugimendua bat. Bigarrena, batez ere indartsoa izan da, non eta Euskal Herrian, eta betiko legez, eta agian Katalunian, eta beste tokietan. Baina normalean, orain arte, nolabait borroka politikorako kontzientzia izan duten tokietan. 3. Belaunaldi baten zera borroka bat da, zoritxarrez, eta nik honretan ere azpimarratuko nuke, lortu ez duten helburuetako bat izan da, bat egitea benetan kezkatuta egon beharko ziren egoera horretan. Hau da, atzetik datozen gazteak. Eta horiek ez dute bat egin, hori ez dute lortu, jakina. Ez diegu leporatuko pentsiodunei hori ez lortzea, beraien gaineko kontu bat dela seguru. Ze alde batetik, arrazoi soziologikoak, politikoak eta beste motatakoak dira. Baina egia da, eta begi biztan dago bestela ze motatako adina da hor mugitzen diren edo agertzen diren pertsonak garai batekoak dira. Eta horiek hala edo nola bere bidea, pentsioen kasuan are gehiago egina dute. Zer ez duzu egingo zuek nolabait hori lortzeko, hori bermatzeko. Eta egia da geroa edo etorkizuna, ez dakit beltza, baina grisa gutxienez ikusten dara, ez da? Gero sistemak eta bar, normalean beti bidatzen direla zirrikituak, gero eta txikiagoak lortzeko horrelako pentsioak. Adibidez nik lortu dudanean bengo gaiak eta 5 jartzen zenutenean, 5 urte pentsiodunen mugimenduaz hitz egin baino, pentsatzen nuen, hitz egingo genuela, zelan badirudi gobernuaren intentzioetako bat da igotzea kotizatzeko urteak 25, hori kalkulatzeko pentsioak 25-tik 30-era. Edo Frantzian proposatzen duten, abeste egunean komentatu genuela, pentsio osoa kobratu ahal izateko 53 urte betete izan beharko ziren. Eta hori da, ikusita belaunaldiko zera egoera, pasada bat eta ia ezinezkoa litzateke kobratzeko 100% pentsio oso bat, ez da? Horrelako erreformak ikusita, ez? Eta aipatzen zenuen, ez zegoela jende gazte gehiegirik pentsiodunen manifestazioetan eta mobilizazioetan izan daiteke txipen puntu batera ere heldu direlako gazteak pentsioen gainean. Nik uste hemen gertatzen dena, eta oso zaila dela mugimendu intergenerazional bat sortzea, zeren eta gazteen artean dagoen prekarietatearekin, ez da, gazteek eske nahikoa dute lana bilatzearekin, lan dezente bat bilatzearekin, etxe bizitza duin bat bilatzearekin, bizitza proiektu bat eratzearekin, oso komplikatua dute gaur egun, orduan ere, nik ulertzen dut, ez dutela igual denborarik pentsatzeko, hori, eukiko duten pentsioetan, ala segertatuko dan etorkizun batean zeren, eta, gaur egungo egoera, ez dakit nahiko latxa da, eta igual ezin zara, pentsatzen jarri, 20 urte eta gero gertatuko da egoeran, ez da. Baina egia da, mugimendu intergenerazional hori sortzea oso garrantzitsua dela, zeren eta ikusiko ditugu horrelako erreformak, zuk esan duzun, hori, adibidez, kotizazioaren urten reforma horiek ikusiko ditugu, egongo dira mai gainean, zen eta gainera
Europar Batasunaren exigentziak dira, ezta, estatuetako gobernuetara. Orduan, Frantzian ikusten dugun bezala, Espainian ikusten dugun bezala, hori gero eta gehiago emongo da, nola baldintza horiek okertuko direla, pobretuko direla, eta horren aurrean, egia da, beharrezkoa izan behar zala, hori, mugimendu oso zabal bat, intergenerazionala, eta, gizartearen babes nagusiarekin ikusiko dugu ze gertatzen den. Momentuz, ez dugu erantzun masiborik ikusi, baina reforma hauek garatzen badira eta errealitate bat bihurtzen badira, eta bere izenburuarekin oso argia, Next Generation oso keres banago, ezta? Eta horren truke Pedro Sánchezek jarri behar du indarrean edo exigitzen zaio indarrean jartzeko igoera, urte hoien igoera, 25-tik 30-era. Next Generation, esan nahi dut, apur bat argia da. Dena den, zuk komentatzen duzunaren hildotik, agian arazoa daukagu horretan, pentsatzea borroka ezberdinak direla borroka, eta nik uste dut borroka berdina dala. Berdina da, ze nolabait gure gainean saiatzen dena jartzen horrelako baldintzak, sistema berdina da, eta da ultraliberalismo kapitalista honek. Eta honek badauka eragina bai pentsioen zerakasutan, zein prekarietatean, zein eta bar, beraz, edo nolabait bat egiten badu, eta bat horretan, eta bat horren atzetik kalera ateratzen ez bagara, zentsu horretan, ez dakitu gaur egun agian kalera modu fizikoan agian ez litzateke ez da beharrezkoa izango, zorionez badaude beste moduak egiteko borroka, baina bat egin behar dela, eske bestela ondamendi soziala hor dago, eta planetarioa zentsu guztietan esan da. Nik esango nuke interesgarri izango dela ikustea ze gertatuko den Frantziar estatuan, ze hor mobilizazio tradizio oso potente bat dute, eta beti horrelako erreformak pentsionekin euki dituztenean, beti erantzuna kaleetan oso potola izan da, ea nolako erreakzioa eta ea zertan gelditzen da Macronen gobernuaren proiektu hori, eta hortik bebai ikusiko dugu nondik etorri aldana erantzuna gizartean aldetik. Ikusiko dugu, bai. Eta aipatzutakoa, gizarte gero eta zaharkituagoa, aipatu ditugu baita ere gazteok eta esan gazteok, bizi ditugun zein testu inguru, ekonomiko, sozial, eta bar, eta, gauza batengatik edo bestearengatik, gauza da biztanleria murrizten ari dela, biztanleriaren piramide hori estutuzte ari dela, eta EAE, biztanletik 14 baino ez daudela gazten adinean. Gero ere ikusita erkidegoka, Bizkaian bizi dira gehienak, Gipuzkoan gero eta gainerakoak Araban. Informazioa xehetuko dugu. 15 eta 29 urte bitarteko herritarren kopuru handiena 2010ean zenbatu zen Araban. Urte horretan 50.000 gazte baino gehiago ziren. Euskadin biztanleriaren 14% gazteria da. Hala ere, Euskadiren hazkundearen datuak ez dira txarrak, eta 1975 urtetik handitzen joan da biztanleria. Gazteei dagokienez, 2015 urtera arte kopuruak behera egin zuen. Baina gazteen behatokiak egin duen 2022ko balorazioan iragarri duenez, geldoki gora egiten ari da. Datuen artean gehien larritzen duen datua Arabako gazte indizea da. Izan ere, azken hamarkadan 6.000 gazte baino gehiago galdu ditu. Gaur egun 15 eta 29 urte bitarteko biztanleriaren erdia Bizkaian bizi da. 134,5 Gipuzkoan eta Araban berriz 114,7. Hau da, 54.000 herritar. Euskadi Europako gazte gutxien dituen eskualdeen artean dago. 2010ean Euskadin 100 pertsonetatik 69 gazteak ziren, orain 60. Egoera honen eragile bat da umeak izaten duten batez besteko adina. Gaur egun lehenengo umea izateko batez besteko adina 32 urte da.
Hortxe datuak eta ez ezaguna da, ez da Europa dagoeneko herrialde zaharkitu bat badela, Europa guztiz zaharkituta dagoela, baina EAE ere nahiko datu esanguratsuak dituela, ez? Ez dakite kausetara jo nahi dituzuen, oso anitzak izan daitezkelako, baina ziurazki aldaera edo aldagai ekonomiko eta sozialak daudelako tartean. Bueno, bai, oso zaila da, hemen kausak identifikatzea, baina gira da faktore asko dauzela, ez? Azteko, familia eredua, aldatu egin da, azken hamarkadetan. Lehen oso arrunta esan, 3, 4 edo 5 seme alaba aukitzea, eta gaur egun familia gehienak bat edo 2 dira. Influentzia oso handia dauka ere, bizi dugun prekarietatea, lan baldintzak okertu direla azken urteotan, areta gehiago 2008ko krisiatik, eta daukagun panorama gaur egun oso larria da, ez? Zeren eta gero eta gazte gutxiago, gero eta populazio gutxiago, eta daukagun populazioa gero eta zagartkituagoa ez da. Gainera, hori datuak ikusten, eneko 14 bakarrik gazte izateko oso eskasa da, ez? Eta Nafarroko datua ere ikusita hor, 9,8 bakarrik, erronka oso potolo bat daukagu aurretik, eta zeo zer, erantzunak bilatu behar dira, eta krisia da daukagu, krisi demografikoa gure artean dago da. Eta orduan niri okurritzen zaidana, oso garrantzitsua izango dela, migrazioa. Ez dakit, kanpotik datorren biztanleak jasotzea, harrera emotea, eta hemen eskaintzea etorkizun bat, etorkizun duin bat, zen eta hemengo populazioan bizitan populazioa seme alabak ez baditu, azkenean kanpotik etorri beharko da jendia, sistema bermatzeko, eta krisi demografikoa modu batean gelditzeko, zaila da guztia, noski, baina zeo zer bilatu behar da, zen eta bestela egoera gerotako errerantzungo da. Nik uste dut gai honetan ere, lehengo gaiari zera lotura handia dagoela. Jarraitzen dugu hitz egiten, askunde eta askunde eta askunde, eta Mikelek aipatu duen moduan, hasi beharko ginateke hitz egiten banaketari buruz. Gaur egun mundualizazioaren inguruan mugitzen garenean ez dauka zeintzua hundirik esateko, beste tokietan jendea hiltzen denean gu esatea horren beharra dugu. Elkarren arteko trukea eskatzen duela edo ezinbestekoa da. Ze gauza ona litzateke mundu bientzako nolabait esateko, argi eta garbi, hori alde batetik. Bestetik nik uste dut gazte kontzeptuaren esan nahia ere guztiz aldatu egin da. Baina daukau hemen kontradikzio oso handia. Gaztea izatea edo gazteak suposatzen duen baloreak gure gizarte honetan da gehiegizkoa alda lo más de lo más, nolabait esateko. Eta egia da gaur egun, agian gero eta gehiago izango da bilatzen den hoietako bat da eta askotan ez delako lortzen. Baina ni mugitzen naizen mugimenduetan, hau da, garai baten 3. adinekoak edo gaur egun laugarren adinekoen ere pertsonak gazte sentitzen dira eta beste motatako gaztetasuna dagoela. Harrituko zinatekete ikustean zenbat iniziatiba, zenbat gauza, zenbat egiten duten teorian gazteak ez diren pertsona horiek. Eta barrutik gazte sentitzen direla, esan nahi dut gazte kontzeptuaren bera ere aldatu behar dela. Eta ez da hartu behar nolabait publizitateak hartzen duen moduan zera helburu hotz bat baino ez. Nik uste dut, bi kontzeptu horiekin zera ganatu behar dugu. Eta argi izan, aurreko egoera ez da inoiz bueltatuko. Hori bukatu eginda familien zera eredua, bai familia hori bikote heterosexualaren eredu hori bukatu egin dira zera pertsona 2 edo 4 seme alabetako eredua, aldatu egin da bizi izateko eredua hoietan, aldatu dira gauza guztiak, beraz, eta ezin dugu hori barneratu krisi bat bezala. Ez bada hori emateko indarra aldatu ahal izateko
pertsonen onerako, ez interes batzuen alde, jakina. Bai, egia da, ez mentalitate hori aldatu da, ez dira bakarrik baldintza ekonomikoak adibidez, azkenean gizartearen mentalitatea ideiak edo aldatu dira, eta gaur egun inork ez du egingo hiruzpalau seme ukitzaren sakrifizio hori, eta normala da, bakoitza, ezakit, askea da ez bere bizitza ukitzeko horrelako kargarik gabe, eta nik ulertzen dut, adibidez, seme alabak euki nahi ez dituzten bikoteak, adibidez, edo eta egia da, Ferminek esan duen bezala, familia eredu aldatu dira, bikote ereduak aldatu dira, eta, askoza ere anitzagoa da gizartea, ez orain dela, ez frankismoaren garaian, adibidez, gertatzen zanarekin alderatuta gauza asko aldatu dira, eta egia da, hori, askunde demografiko hori ez egon zana hemen adibidez 60ko hamarkadan, 70ko hamarkadan ez dugula berriro ere ikusiko. Orduan, beste motatako bideak bilatu behar ditugu. Bai, horregatik ez, demografia arazotzat hartzen denean ez, horixe erantzuten diola interes jakin batzuei eta sistemaren eredu jakin bati, agian izan daitekeela orain bultzada hori gauzak aldatzeko, pentsioekin argi ikusten delako, ez? Zer gertatuko da pentsioekin, oso jende gazte gutxi dago, ez da beteko pentsioen kutxa hori, agian bete daiteke bestera batera. Azken finean, zuk aipatu duzun bezala, atzetik beti dago interes bat. Eta lan indarra, merkantalizatu denez, sistema honetan, beti interesatzen da oso kopuru handikoa izatea, merkea izateko hori da kapitalismoaren funtsesko lehenengo legea. Beraz, pertsona asko ez badagoz, ala edo nola arazoak sortzen zaio kapitalismoari. Eta horren aurka da batez ere lehenengo kezka. Ikusiko dugu, zen norabide hartzen duen honek guztiak. Eta gertakari jakin bati helduko diogu, asteburuan gertatutakoa, Ermua eta Bilbo arteko autobus batean gertatutakoa zuzen ere gaueko txandan. Erasotua izan zelako gidarea, 3 emakumeen aldetik, horietako emakume bate eranda zegoen eta autobusera sartu nahi izan zuelako, eta istilu batzuk izan zituzten, eta azkenean autobusetik atera, zuten eta konorterik gabe utzi zuten autobus gidaria. Gaur elkarretaratzeak egin dituzte eta sindikatuek eta eragile guztiek aipatu dute, segurtasun hori bermatu behar dela eta protokoloak agian egin edo berritu beharko direla. Lehenik eta behin Ermua esan dudala, eta Mungitik Bilbora zijoan autobus batean gertatutakoa izan dela. Eta ez omen da kasu bakarra, izan ere 6 eraso izan direlako 10 hilabeteetan horrelako erasoak Bizkaiguzen bertan. Nola ikusten ari zarete gertatzen ari den guztia, zein azalpen ematen diozue? Kezkarekin, ez da, zen eta, nik ezagizea emoten ari diren honelako erasok, zen nahikoak dira, egia da, ia bat hilabetero, ez azken finean. Eta, eraso hau konkretuki nahiko grabea iruditzen zaitzen, eta busatik gidari atera eta jipoitu 3 pertsona artean, eskeia hau ez da eukitzea hori diskusio bat edo, ezakit gidarekin, ez hau beste motatako violentzia da, ez, eta, hori, ez da lehen aldia izan, eta ez dakit, zeintzuk izango diren kasu honetan motiboak, igual edandak, edo drogak, edo ez dakit. Baina ala ere ikusten dugu, gizartean esati batean, uste dut gutxiengo batean noski, baina zibismo falta izugarria eta indarkeriara errekurritzeko, erreparo gutxi, ez da? Eta aztertu behar dira,
zeintzuk dira kausak, segatik gertatzen den hau, eta segatik langile batekin zuke ordaintzen duzu zure arazoak ez da. Eta berri ere horrelakorik ez errepikatzeko zenolako neurriak hartu daitezkeen, ez? Horiek ere mai gainean protokolak alde batetik, segurtasunak bertan autobusean jartzea aldarrikatzen dute beste batzuek, ez dakit nola ikusten ari zareten, nola eragin daitekeen gainean? Nik esango nuke lehenengo eta behin horrelako kontuak, nolabait da mikrohistorioak, eta lehen aipatu ditugun arazoak nolabait dira makrohistoriak, nolabait makro horiek baldintzatzen dituzte gero egunerokotasuna, ez da gure eguneroko bizitza. Hor daude prekaritatea eta prekaritatean ondorioak dira. Hor badago adibidez, drogen erabilera argi dago da prekaritatearen zera ondorio zuzen bat. Jendea ez ditu drogak hartzen errotuta edo erotuta dagoelako, baizik eta bizitza prekario horrek eramaten dituelako horretara, ez da? Da horietako bat. Esan nahi dut ezin dugu ulertu gauza nolabait mikro horiek, mikro ez garrantzia ez dutelako, baizik eta ondorioak direlako gauza orokorren ondorio horiek jakina. Baina gero badago zemotatako kondiziopetan jartzen dira autobusen lineak zera baldintzak ez da, nik gogoratzen naiz, agian zuek ez duzu ikusi, denbora luze baten autobusetan 2 pertsona zeuden. Zera txoferra eta kobratzen zuena edo. Gaur egun txoferrak, gaur egun aspaldiko partez, txoferrak egin behar du denetarikoa. Nik gogoratzen naiz, bestegunean Donostera joan da, eta txoferra gutxienez ataka zegoen, berak kontatu behar zituen zenbat bezero zituen autobus barruan, berandu egiten zitzaion ailegatzeko garaiz bere helmugara, eta beraz zen gehi estres bat sortzen zitzaion zure ziurtasuna azken finean, bidaiaren ziurtasun gainean jausten duen pertsona bat, esan nahi dut. Lan horien erresponsabilitatea oso handia da eta ez gara konturatzen, esan nahi dut, eta deskargatu beharrean beste pertsona baten, beste motatako lanak, betiko legez merkantilizatzeko edo lorpen ekonomiko baten truke egiten duguna da, kendu eta pertsona horri gehitu bere lanak, eta gero gertatzen diren gauza horiek, ez da? Bai, izan alda, igual gaueko zerbitzu hauetan gidaria bakarrik egotea, arriskoa daukala, ez da? Igual beste pertsona beste langile bat jarri behar da. Ez dakit nik segurtasuneko langile izan behar danik, baina igual beste revisore, edo eta bizka bat busa kontrolatzen, edo eta egoera hauetan, ez dakit, hor 2 pertsona egoteko beste norbait jartzea. Bai, izan alda bide bat, baina gero gai aztertu behar da, ez dakit, oso modu sakonean ze gertatzen ari da gizartean, ez? Eta nik ere hori konpartitzen dute refleksio hori, ez prekaritatea, eta ditugun bizi baldintzak azkarrak erlazionatutak daude konportamentu hauekin, ez da, eta gizartearen zati batean dagoen frustrazioa bai, ez, ikusten da. Eta nola, igual langile batekin hori ordaintzen dute bere frustrazioa, baina gehiago da, atxetik dauzen motiboak edo arazoak bestelakoak direla, ez da. Baina egia da, azken denboratan, askotan, ikusten ditugula, olako erasoak, okurritzen zaidu bai, osasuneko langileen kontrako erasoak, ez da. Azkenean, zerbitzu publikoeko langileek ordaintzen dituzte eta konponbideak bilatu behar dira, baina refleksioa gizarte osoan eta gizarte ereduan egin behar da. Ez bakarrik kasu konkretu hauetan zen eta atxetik gauza asko daude. Azken finean, pertsona horiek dituzten arazoak horretan nolabait dute eskapismoa egiteko, esan nahi dut, ezin dugu kriminalizatu nolabait erasotzaileak, azken finean gauza horiek nolabait esateko beste gauza askoz larriagorekin dira el txokolate del loro gure gizartean, ez da? Bai, baina, marko handia jarrita ez, eta fokoa irekita, sakonean azaleratzen dena, azaleratzeko baliogarriak diren gertakariak ere badirelako. Kasu honetan, aipatu ez duguna da,
da autobusean barruan beste pertsona batzuk egongo lirateke, ezta? Naiz eta gaueko linea izan nahi dut. Niri hori larria iruditzen zait, normalean jendea izututa dagoelako, arazoetan sartu nahi ez dutelako, gauza biak zera batuta edo, baina normalean horrelako gauzak, gero eta pasotismoa handiagoa jendeak, ez da kapaz elkartasuna saltzeko egoera honetan. Gero, protestatuko du, irudituko zaio ez dakiz zer, eskatuko du mila gauza erasotzaileen aurka ahalik eta grabeagoak, baina ikusten duguna da jendea gero eta gutxiago parte hartzen duela laguntzeko, benetan laguntza behar denean, ez da? Bai, eta hainbat adibide jarri daitezke, kalean bertan ere istiluak daudenean nola jendea pasatzen den albotik eta ez duen ez egiten, ez? Eta pandemian zehar ere garraio publikoaz ari garela, ez? Maskararekin lotutako istiluak edo eztabaidak izan direnean ere horrelakoak ez gertatu direla eta, bueno, azkenean bai. Nik ulertzen dute bai, beldurra librea dela, eta horrelako istilu bat ikusten duzunean, igual, beldurra sartzen zaizu, eta igual ez dakizu sartzen batzara azkenian zu izango zara galtzaile, nik ulertu aldote, baina egia da elkartasun hori galdu egin dela, zibismo hori modu batean ez lehen, inolako arazoren bat ikusten bazenun kalean, igual jendia laguntzeko prest zegoen, gehiago gaur egun baino, insolidaritate falta hori gizartean zabaldu egin da, hori egia da horrela da bai. Gai izalatuko dugu, Kataluniara begira jarriko gara gaurkoan ere, izan ere aurrekoan ere komentatzen egon ginen, sedizio delituaren erreforma horren ondotik ea zer etorriko den, eta, Espainiatik datosten edo nahi duten, zabaldu nahi duten mesua, egin mandi batean uste duzu dela Puigdemonten buelta hori, baina eskumuturrekin, berak aipatu duzuen bezala, eskumuturrek jantzita zela itzuliko, ez dela amore emanda itzuliko, ez da ere Espainiar auzitegi baten aurreran. Uste duzu argazki hori bilatzen ari direla? Nik uste dut, gai honetan azpigai pilo bat biltzen direla, ez da? Eta normalean ze ikuspuntutik ikusten duzula. Nonbaitetik hasteko lehenengoa. Sistema judizial espainiarrentzat kriston ostikoa jaso du prozesu honetan. Lehenengo ondoria ez da kapaz izan, 5 urte horietan, kanpora joan diren implikatu bat ere ez, eta ia ez du lortu beraiek aurkeztu dutenean errekurtsoren bat, bere alde ataratzea inolako epaiketa batean edo ia inolako bat uste dut, egonda aspaldiko partez baten bat, baina aurreko ia guztiak Espainiako sistema judizialaren kontra joan dira bata bestearen atzetik. Hori da bata, hori orokorreko kontua izango litzateke. Bigarrena, baldin eta nik uste dut hori gauza argia dela, zemotatako pertsona orain arte kudeatu dituzte horrelako kasuak, esan nahi dut, ze mentalitate frankista nolabait definitzeko hitz bakar batekin duten, aurrera eramaten duten prozesuak, ikusita dago. Eta horien momentu honetan adibide esanguratsuena da Llarenaren zera. Eta argi dago, ematen du Llarena bilatzea baino irtera judizial gai komplikatu honi bilatzen duena da mendekua hutsa. Eta bere helburu bakarra dela, Puigdemont zuk esan duzu moduan, gartzelaraztea. Azken finean hori da Puigdemont a prisión, eta hori badakego, como la por ellos, da ze sektoren zera leloa bihurtu egin dela. Hori alde batetik. Beste alde batetik badago beste sektore bat, nolabait, bere diskurtso politiko horren aurrean mai gaineratu nahi duela, eta nago pentsatzen batez ere PSOEren kasuan. PSOEren kasuan paper negargarri egin du nolabait prozesu guzti horretan. Zebera, azken finean gustatu zen, gustatu ez, bultzatu egin zuen argi eta garbi 155. Artikulu famatu hori. Eta paile kasuak bere kontra jo direnean ahaztu egin zaio norekin egiten zuen bidai hori. Eta de aquellos polvos estos lodos. Orain konturatzen da benetan nor da
kontrolatzen duena Espainiar estatuaren nolabaiteko benetako erresorteak eta benetako poterea. Ez, zoritxarrez, Espainiarrek eratutako instituzio demokratioek baizik eta ondino frankismotik etorritako instituzio guzti horiek. Hori da, arazoaren nolabait zati bat. Gero nahi baduzu jarraitu dezakegu Kataluniaren aldeko arazoak edo. Ba ez, Puigdemonten kasu konkretora joaten, bueno, logikoa da, ez, bere estrategian jarraitzea eta ez itxultzea, ez da. Zen, eta, bueno, gaur jakin dugu, fiskaliak esan diola Jarenari, bebai gehitzeko, akusazio horri gehitzeko, desorden publiko agrabatuen delitu berri hau, ez, eta azkenian honekin, eta malbertsazio grabearen delituarekin, 17 urte, ez, eskatzen diote. Orda, nola itxuliko da, ez, 17 urteekin. Bueno, a ber, niri esaten badiazu, ez, sedizioa bukatu egin dela. Eta, bueno, malbertsazio 2 edo 3 urteko penak edo eskatzen badiotela, bueno, kasu horretan itxultzea ez, eta garaipen bat bezala saltzea logiko izango zen, baina ez da kasua, ez, eta azkenian esango nuke, bueno, gobernuak eta eskerrak paktatu duten kode penalaren erreforma hau ez duela inolako aldaketarik suposatu Puigdemonten eta beste exiliatuen kasuetan, ez da. Igual adibidez Oriol Junqueras edo beste kondenatuen txako, bueno, igual lagundu aldu bere egoeran zeren inhabilitazioa hori laster bukatu alzaie eta hauteskunde batera jun, baina Puigdemont eta beste exiliatuen kasuan ez du ezertarako balio, ez da. Orduan nik ulertzen dut, Europako justiziaren estrategi horretan jarraitzea, ez? Nik uste dut gainera arrakastatxu izan dela estrategia hori, eta Espainiar estatua agerian gelditu dela guztiz Europako mailan, ez? Orduan, bueno, Puigdemont, Comín, Ponsatí eta besteek, bide horretan jarraitzea, eske logikoa da azken finean, eta askoz ere fidagarriagoak dira Europako instituzio judizialak. Ikusi behar dugu orain, euroorden berri hauek nola gelditzen diren, ez da. Segia da, sedizioa igual esala Belgikako kode penalean existitzen, baina bai malbertsazioa edota desorden publikoen delituak, ez? Igual orain beraien egoera, Puigdemonten egoera Belgikan komplikatu alda, baina goratu behar dugu, momentuz, bere borroka guztiak Belgikako tribunaletan eta Europako tribunaletan irabazi dutela. Orduan, ikusiko dugu gertatzen da. Nire oso estrategia interesgarria iruditzen zait desplegatu dutena Europan. Gai honetan ematen du hasten zaigula, nire ustez, jatorrizko arazoa. 2017ko urriaren batean, aurreko egunetan, egun berean eta ondoko egunetan gertatu zena delitua da. Delitu politikoa da demokrazia eskatzea eta urna batzuk mai gainean jartzea, baldin eta politikari horiek egiten zutena zen programa politiko baten hauteskunde batzuetara aurkeztu zirenean eta ondoren egingo zutela esan zutenean, eta jendeak kasualitatez Kataluniako gizartearen 50% baino gehiagok bete egin zutelako. Eskatzen zaienean edo eskatzen diegunean politikariei betetzea zera prometitzen dutena, orduan hori da delitua, hori da malbertsazioa, erabiltzea diru publikoa, zera hauteslegoak bozkatu duena aurrera eramateko, hori da malbertsazioa eta hori da delitua. Ez dugun galtzen zera norabide politikoa eta benetan epaitu nahi dutena kasu honetan. Gero ja baditugu nolabait bigarren edo hirugarren mailako arazoak. Hor argi dago, gaur egun Kataluniako independentisten artean dagoen desadostasunak. Aste honetan, etzi hain zuzen, Macron eta Pedro Sánchez non eta Bartzelonan, Plaza Katalunian bertan, Puigdemont da Falkek bere garaian 4 zutabe jarri zuenean, eta por cierto, Miguel Primo de Rivera diktadora kendu zituen bere garaian eta frankismoak desagerrarazi zituen 4 zutabe horiek, hau da, simbolismo osoarekin 4 Kataluniako banderen simbolizatzen dituzten barren hoien aurrean bildu egingo dira.
Zergatik horren bilera ez dute egiten, ez dakit Madrilen bilera gehienak egiten dituzten bezala eta kasualitatez bilera hori egiten dute Bartzelonan. Zergatik senatuaren egoitza adibidez hain Espainiako zatie baldin bada ez dute eramaten Bartzelonara, edo beste Kataluniako tokira, edo Espainiako beste toki batera, edo zen ere. Espainiako muga ez dutuzte bukatzen direnik Madrilen. Hori beste alde batetik. Eta horren bizita simbolizatu nahi duena da nolabait prozesu independentista bukatu egin dela. Eta hori error kristona da. Ze Kataluniako nolabait esaten duten auzia 17. mendean gutxienez hasi egin zela eta ez dutuzte bukatuko denik aste honetan. Eta horregaitik independentisten artean nolabaiteko batasuna sortu eginda horren inguruan. Osea, Kataluniako parlamentuak lortu ez duena, lortu egin du horrelako ekintzak. Bai, baina, batasun hori ez da inbesterako, esagoratu behar dugu Pere Aragonez presidentak jungo dala goibilera horretan presente gongo dala, ez da? Orduan, nik, eske hor, RC-ko jarrera ez dut oso ondo ulertzen, eta ere ez dut oso ondo ulertu kode penalaren reformaren paktu honetan, zen eta azken finean aitortzea da, hori negoziatzea eta onartzea aitortzea da, delituak egon zirela 2017an, eta nik ere, Fermi esan duen bezala, nik ez dut horrela ikusten, bat ere inolako deliturik egon zenik 2017ko urri horretan. Horregatik, nik penaz ikusten dut independentismoaren zatiketa hori azken hilabetetan. Eta, egia da goibilera hau Bartzelonan egitea provokazio dela, eta, espero du igual, independentismoaren batasuna berriro ere berregituratzea, baina nahiko septiko naiz momentu zeren eta RC-ren estrategia pragmatiko hori Moncloarekin, asko gauzak zailak jartzen ditu batasuna berriro ere eukitzeko independentismoan. Prozesua ez da maite ikusiko dugu hemendik aurrera orduan titular horrekin geldituko gara, ikusiko dugu hemendik aurrera zenolako bideak hartzen dituen, eta baita ere komentatzea edizio delitua reformatu duten arren oraindik ere zenolako ondorioak izan dituen, 3.000 baino gehiago auziperatu eta represaliatu ere utzi zituelako 2017koak. Hemen utziko dugu gaurkoa ere, beraz eskertzea besterik ez, eskerrik asko beste behin, gurean izatagatik plazer bat izan delako Miguel Aizpuru eta Fermi Rubiralta, eta ordu bietatik aurrera, betiko moduan izango dituzue jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren askotik, ondo izan. Gu tokara eta orain ikusiko zuen bideoklipa Utxabeza Inotza Bestierena da. Bideoa Maria Muriedasek eta Simon Agirrek egin dute. Eta zer gehiago, Mikel? Abestia dauzka kolaborazio batzuk, Kiliki, Juanjo, espelakiko abeslaria, eta Josu Simun, berakoko eta lukikeko gitar jole eta abeslaria. Eta hori, bideoklipan bertan ikusten da, grabaketa egunean izan genuen eguna edo egunaren aburpena, eta emaitza nahiko kuriosoa beratu da, bai abestiarekin eta bai bideoarekin berarekin. Así que hori, disfrutau. Bai, chill.